Nako mezuetatik eta ikusitakoetatik, miren, zerekin geratzen zara eta zerk kezkatzen zaitu? Ba, beitu, niri asko importa zeitan gauza bat da gero posteko egoera nolako izango den, ez da, o da krisia bukatzen danean zer gertatuko dan. Eta nik uste dut, ba, bueno, pixkat asko hitz egiten ari da egun hauetan, Naomi Kleinen liburari buruz, hori xokaren doktrina, ez da, argitzen duena. Eta, bueno, ba, nik uste dut krisia bukatzen danean, ba, berplanteatu inko dala ba, zenolako gizarte modua eukine izango dugun. Eta zentzu horretan nik uste dut ba, krisiek ematen digula aukera ba, ba, berriz hasteko eta gauzak beste modu batera egiteko. Eta krisiek erakutsi digu ba, ze garrantzitsu diren zerbitzu publikoak, ze garrantzitsu diren ba, zaintza kontuak eta horrelakoak eta pixka bat eta gure ekodependentzia noraino artekoa den. Eta ia krisiak ematen digun aukera edo erabiltzen dugun ba, aitzaki bezala gauzak beste modu batera planteatzeko eta inzuzen ere ba, zaintza eta ekodependentzia horren inguruan ba, egiten diren politikak bideratu alizateko. Aste honetan bertan, Itxaso Atutxa jeltzaleak esan deusku, krisiaren kontrolean momentuz Pedro Sánchezen gobernuak zuhur jokatu dauela, EH Bildutik Maialen Iriartek atzo esaten euskun, zentralizazioak euskal gizarteari kalte egin deutzola. Krisiaren gestioari jaokonean, miren, zein da zeuen eretxia? Hombre, nik uste dut oso gogorra dela esatea zentralizazio kaltetu egin duela eta nola, nik uste dut olako gauzak esan egin daitezke boto egiten dira eta horra idean gelitzen dira, baina hori izaten danean esan beharko litzateke zertan, nik ez dut ikusten zertan. Eta gainera, alarma egoera deklaratu behar zala bazirudin hori beharra zegoela eta adostasun maila guztizko izan dela, ez da, ora, alarma egoera bat deklaratu behar zan, ba, emergentzia sanitario bat dagoelako eta hori geldiarazteko alarma egoera deklaratu beharra dagoela. Eta alarma egoerak daukana berakin lotuta da, ba, estatuko gobernuak hainbat botere ba, bere gain hartzea koordinatzeko krisiari aurre egiteko modua. Eta hori da egiten ari dana, eta kalteak, ba, nun dauden, autogobernurako kalteak nun dauden edo zertan datzaten jakitea, ba, nikuset, esaten danean bintzat, ba, adieraztea konkretuki zertan datzaten derrigorrezko izan beharko litzateke. Beharrezko jardueretarako, beharrezko ekintzetarako edo zerbitzuetarako beharrezkoak diran produktuak sortzen dabezan lantegiak, faktoriak sarratzeko momentua heldu da? Bitu, nik hortan, nik uste etorri erabaki politikoa dela zein da zer dan babestu behar duguna. Eta nik uste babestu behar duguna dela lehenengo osasuna, bizian oski osasuna, lan baldintza egokiak, eta baita ere, ba, krisitik irtetzen dugunean, eta krisian sartuta gauden bitartean baita ere, iardura ekonomiko gutxeneko bat beharrezkoa da, bestela hori ere osasun kontu bat alako jende askorentzat, osasun eta bizi kontu bat alako. Orduan, horik dira helburuak, helburu politikoak, eta hori nola bateratu daiteken, da autoridade sanitarioi entzun behar zaie zintzu diren neurriak hartu beharrekoak. Hori bai, behin lanean, jarduera ekonomikoa ba, martxan dagoenean, kontrolak eta lan inspekzioa ikuskaritza izan behar du zorrotza, ba, benetan segurtasun neurriak betetzen ari direla ikusteko. Krisi ekonomikoari erantzuteko, zure alderdiak Elkarrekin Podemosek, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, berehalako erreforma fiskal bat egitea proposatzen dau. Atzo bertan aireratu zen duen proposamena. Zeintzuk zerga aldatuko zeunkiez eta zegaitik? Bai, bueno, hori epe labur-laburrerako da berehalako eperako litzateke izango gain moment, baina nik uste dut danok argi daukagula ere buruan aurrekontuetan hori oreka hori sartzen dela, ezta sarrera diru sarrera eta gastuen artekoa. Guain momentu honetan, gastua da importantena. Eta gastua egin alizateko, betetzeko dauden beharrak, krisiak sortu dituen beharrak, gastatu egin behar da dirua.
Eta horretarako aurrekontuak, ba, segurazko berrekusi egin beharko dira, eta gauzak beste modu batera antolatu beharko dira. Eta gero, segituan, ba, diru sarrerak aurrekontuetan nahikoak izateko, zerbitzu publikoak behar bezalakoak eukitzeko, ba, zergak ikutu egin beharko dira. Besteak beste, ba, ba, soziedaden gaineko zerga, badakigu, Europa mailan eta estatu mailan ere Euskadik ba erditik bajuago daukala zerga hori. Orduan ba hori ikutu beharreko kontu bata. Dinozue foru aldundietan, udaletxeetan, Eusko Jaurlaritzan aurrekontuak aldatu behar dirala, ziur asko osasun sistemea eta justizia soziala indartzeko. Kontua da, aurrekontuak onartuta dagozala, leku askotan, erakunde askotan, beraz, orain dagozan, zeintzuk partida kendu edo txikituko zeunkiez aurrekontu horrek aldatzeko? Beitu, ba, azteko krisi garaian, badaude partida batzuk, ba, ezekutatu ez direnak. Orrun, eta ezekutatu ezekutatuko ez direnak. Ba, horiek adibidez berbideratu egin behar dira eta ziurtatu egin behar da ba honetan gastatuko dela, da krisiari aurre egiteko beharri zuzenduko zaiola. Eta gero hori banan hartu beharko liateke aurre kontuak eta aztertu zen nolako oinarritan hartu diren erabakiak eta aldatu behar baldin badira, ba aldatu egin beharko dira gastu preferentziak. Iñigo Lehendakariak datorren asteko eguenean, apirilaren bian, diputazio iraunkorrean, krisiaren gestioaz azalpenak emongo dauz, barri atzo arratzaldez ezagutu gendun, dataren barri atzo arratzaldez emone euskuen, agerraldi hortatik zer itxaroten dozue? Bueno, ba, lehenengo, agerraldia egitea importantea da. Nik uste dut, krisi hau pixka bat erabiltzen ari dela ere aitzaki bezala, ba, alderdi politikoen agotza eskutatzeko modu batean. Diputazioaren korra ez da biltzen, batzar nagusitako ba, batzorde, gozera bale batzorde ez da biltzen, hau da, parkatue, baina nire oihartzun entzuten dut eta ez dakit posible dan hori kentzea. Aleginduko gara hori kentzen. Esaten zendun, krisi hau alderdi politikoen ahotza estaltzeko erabiltzen dabizala batzuk? Bai, gainera, bai, hori da, nik uste hori gainera gauza objektibo bat, ala. Gaine kuriosua da, atzo hortan, bueno, kongresu baden plenoa izan zanean, EAJak eskatu zuen astero Espainiako gobernuak informatzea zenolako neurriak hartzen ari diren eta horri buruz. Eta Euskadin ez da hori gertatzen ari. Ez gara biltzen nahi, ez daukago informaziorik, eta ez daukago gainera posibilitaterik erakundetan alderdi politiko desberdinak enbiltzeko eta gure ikuspegia ba, da, azaltzeko eta gobernuarekin elkarrizketan ibiltzeko. Eta bai, nik uste dut horrela gertatzen ari dela, bai. Gorrotxategi Andrea, amaitzeko azkenengo galderea, emakundek atzo publiko egiten eban konfinamendu sasoi honetan, indarkeria matxistearen ondorioz jarritako salaketen kopurua nabarmen jaitsi da, erdira jaitsi dela esaten eban atzo emakundek, joera horretaz ze irakurketa egiten dozu? Bueno, nik hau kontaktuan gaude mugimendu feministekin eta beraiek aztertuko digute eta esango digute hobeto zen nolako esplikazio ematen dioten honi. Nik uste dut bortizkeri matxista jartzen duten emakumezkoen egoera segurazko ezala hobetuko, beriz automatikoki konfinamendu honengatik, baizik eta kontrakoa, ezta. Orduan zergatik jaitsi dan hori? Ba, nik ezkizin dan horren esplikazioa eta presnago entzuteko ba, mugimendu feministak egingo duen irakurketa horri segurazko izango dalako benetan asmatzen duena, ez da egia zindan horretan. Ba, 8:55 Elkarrekin Podemoseko ordezkaria Miren Gorrotxategi. Eskerrik asko Bizkaia Irratian zuzenean izatearren eta ondo izan eta zaindu. Eskerrik asko zuei, venga ba. Agur.